Etxebarria naz, Zuleibar Arratiko Zuleibar lanbide ikastetxeko ikasle ohia, eta gaur egun bertako irakaslea naz. Bere egunean, bertan Zuleibarren goi mailako ziklo bat ikizin eban, produzion por mekanizado, eta ziklo horrek balio iziosten bertako Arratiko fabrike batera beharren joateko, Araluzera. Araluzen beharren egon nintxela, bertatik fabriketik, eskatu hostien beste goi mailako ziklo bat atarako nauen bertan Zuleibarren. Berba eta ingindun, eta konpartidu inauzen ikasketak eta fabrikea. Bukatuteko ukin hauela diseinoko bigarren goi mailako zikloa, fabrikea itxin zen, eta, gero kapatara nauen, eta horregeitin nauen egoin hemen irikasle. Esango neuke, emetik ikasle moduen eroan nauena, izingo zala oso prestatuta urten nintzela goi mailako lehenengo zikloagaz, oso prestatuta urten nintzela bertatik eta seguro joan nintzela fabrikera beharriko. Ni Markel Ortuondo naz eta Zuleibar ikastegiko ikasle ohia naz. IDBH bukatuta erdi mailako mekanizadoko ziklo baiten etorri nintzen Zuleibarrera. 2 urtetan ata nauen eta bigarren urtean dual praktikak inauzen arteako IMG enpresan. Erdi mailako zikloa bukatuta goi mailako diseinu saltu nauen eta beste 2 urtean ata nauen eta praktika arteako IMG enpresa bardinean inauzen. Gero hori bukatuta, Arrasateko Mondragon Unibertsitatera indo salto eta mekatronika ingenieritza ikasten hasi. Ingenieritza ikasterakoan nahiko teorikoa eta da, baina, goi mailako zikloetatik goazen jentea ikusten da beste ikuspegi beteko dule eta gauzek praktikoago edo gauze praktikoak erreza duten duzuela. Hemen eskolan azkenean taldelanean egiten direnez proiektu asko, lagun asko egiten dire eta irakasleape oso gertu sentitan dire. Horregatik azkenean harremana oso gertu da eta hemen dikurtetarakoan bebai gertu sentitan dozu zesor behozu edo laguntako prest dauzetu. Ni Jone Jakuria naz eta Zuleibar ikastetxeko ikasle ohia naz. Lehenengo hemen Zuleibar ikastetxean ikizin nauen lehenengo goi mailakoa, produziñoko mekanizaziñoko asignatura ikasi neban, eta gero hori ikasi eta amaituteko egin nauen 3 urtera, espezializazioagaz. Duala, 3 urteko egin nauen, txala, aizen, boroan ikasketakaz jarraitu, espezializazio nintzen ajustadoren moduen, gero trokelgintza mundurako, eta gero batzen praktikak egiten egon nintzen. Eta hori zintzen urte betean zehar, burutu nauena. Eta gero bigarrenik, hori amaitute gero erabaki nauen horrei lotuta diseinu arloa oso ondo etorriko etala, bai ofizina aldera eta joateko eta lotute egoteko apur bat 2 arloak eta ikisi nauen goi mailakoa diseinu. Eta diseinu amaituta gero, ja amaitu nauen hola. Ja, oin momentu hontan, Egoin Good Group enpresa nau, Legution, eta arrezkeroan jarraituten dut, eta hemendik eroan dako esperientzik eta ikasketa guztiek, azken baten oso landute urten ginen enpresa mundureia, arlo guztiek bastante sakondute, egizan oso gusture, eta gero beste alde batetik sakonduko naukena irakasleak naiz da hemen amaitu, bai praktiketako arloan, bai zeozerren dudan eta arloan, oso gertutik segidu dozkue, jarraipen oso on bat, gugaitino informau dire, gugaitino azkenean molestau dire jakiten zelan doan gure dana, eta egi esan oso gusture.